Eduardo Baranzanok Montevideon jaioa gitarran maisu direnekin ikasi zuen. Ikastaroak egin zituen bestei entzundako musikaz, belarriz ateratakoaz, eta berarekin ikasitako ikasle guztiekin perfekzionatu izan da. Toronto, Benicassin, Madrid, Almuñécar eta Palma de Mallorcako, Paris, Alkoi eta La Habanako lehiaketetan saritua izan da. EPSA, Argentina, Radio Televisión Española, Espainia eta Euskadiko hausartentzat grabatu du. Gaur egun, Francisco Escudero Donostiako Musika Kontserbatorioko irakasle da, Airean Euskal Herriko Gitarra Elkarteko lehendakaria eta Zarauzko Jaialdiko zuzendari artistikoa. Lenguaia eta zentu gitarristiko ezberdinak ulertzen saiatzen da musika kontemporaneotik, folklorikotik, klasikotik eta beste adierazpen moduetatik pasatzen den bide zirkularra jarraituz. Musikaz gain gure gaurko programan ez da bakarrik egon. Bere ondoan Mikel Márquez eta Josune Marin izan baitira, elkarrekin une atsegin hau partekatzen. Ez dakitzeratik, eta kontzertuetan adibidez, nik asko gustatzen zait hitz egitea. Baina bukatuta gero esaten didate, ez dut ulertu ezer. Subtitulotuta jarrikitzu. Nola egiten duzue, kanta bat, nola egiten duzue? Azten da letrakin edo... Ni 180 abiatzen ez beti letra batetik, edo behintzat ideia batetik. Orduan, naiz eta hasten zaren harmonia batekin jolasean eta igual melodia batekin jolasean, eta baina folioa hor dago, ez nolapatxe mezu bat zerbait sustantzi bat dago, eramaten zaituna sortzea. Batzutan egin izan ditut gauzak ere, sin mas, teksturi gabe, musika, bere aldetik bakarrik ez, baina normalean ni bai izan naiz oso literaturzalea eta testozalea, ez da Josune? Eske azken finen, letra baldin bakazu musika erresago, nik erresago iket. Bai, musika tita baten, bueno, tita, ez da. Behar dut, hoi da, letra gehien kostatzen zeitena danez, letra hor eukita ez behintzat estribilontzako hau erabilikot, ustezea, eta bai, erresago itea, entzako, Eta zu teksturi gabe? Nola egiten duzu? Nik egin dut kanta bat, bakarra. Poemari buruz izan zen. Nicolás Guillenen kanta bat zen, poema bat. Eta berak, cuando lo recitaba, musika hartzen duzu. Musika eta ritmoa. Mayombe, bombe, mayombe, bombe, mayombe. Horrelako bat. Nik hartu ditut letra eta musika. Baita eta egin dut... Pixka bere silabeoaren eta erritmoa eta handik hartu dut musika eta gero gitarraz ondo. Bai, ze klasikoan ere, beste sinfoniatan eta horietan ere beti badago argumentu bat edo irudiak edo zerbait. Beti badakazu zeozer musikari buruz. Ez dakit zergatik, baina musika bere mugimendua daka. Aspaldi izaten duzuen bezala, dituzten bezala, musika da zenbakik mugitzetan. Mugimenduan. Hori izan oso polita, ez da? Musikarekin gertatzen den beste gauza bat, eta kuriosoa dena, eta beste arte klase batzuekin gertatzen ez dena, igual poesiakin ere, ez? Eta igual horregatik uztartzen dira hain errez, ez? Da intangiblea dela, ez? Zezuk eskultura bat ukitzen duzu, ikusten duzu, ez? Eta konkretuagoak da, ez? Edo pintura bat, edo... Baina musika, kantu bat entzuten dugunean, zuk seguro gauza bat entzuten zaudela, zu beste bat eta ni beste bat, ezin dugu kontrastatu, ez? Berdina... Da oso interpretablea, ez? Poesia bezala, irakurtzen duzunean, bakoitzak bere irudiak egiten ditu.
Igual horregatik uztartzen dira hain ondo, ez? Poesia eta... Bai, poesia eta musika. Eta ez dakit gitarrarekin lotuta da. Bai. Bai poesia eta bai poesia betirako, ez da? Bai. Ez dakit trovadores edo... Bai, garai hartako. Claro. Ez dakit zergatik, baina gitarrak zeo zer daka. Bai. Gitarra izan da... Hombre, gitarra eskutan eta hitz egiten. Claro. Bai, badu, akordeoiak ere badu puntu hori. Ez dakit, alde batetik egin dezakezu melodia, bestetik harmonia, gero haua libre daukazu, esateko, kantatzeko, erritmoa, markatu dezakezu, erritmo bat, eta bajoak, aukera handiak ematen ditu gitarrak, Bueno, zuek bezalako gitarrista onak zaretenek, daukazu oraindik aukera gehiago azkenean guk, egia da, ze hor ere, igual, aipatu daiteke. Baina ondo jotzen duzu. Bueno, nik laguntzen dut nire burua, zuek gitarra jotzen duzu, ez? Hori desberdina da, ez? Javierrek esaten duzun... Javier Arrillaga, duen bezala, berak ondo jotzen du, eta berak ondo ahotzen du. Bai, kantatzen du. Eta esaten dute, gitarristek esaten diote ondo abesten duzu. Eta kantariak esaten dute ondo jotzen duzu. Ez da bata eta ez bestea. Baina, okerrago izango litzake, denek esango liote gaizki jotzen du. Eta hor badago beste pixkat sartzen ari garen leku hortatik, badago beste gai interesante bat, eta da formazioa eta intuizioaren arteko, ez? Zea hori, ez? Ez dakit zuek nola bizi duzuen hori, ze zuek formazio klasikokoak zarete gehiago, ni gehiago naiz intuizioz, edo ikasi ditut harmonia simple batzuk, eta gero joan naiz nire kabuz pixka bilatzen, ez? Eta nik botatzen dut faltan hori, askotan, hori ez, formazioa, baina bestetik ikusten dut batzutan ere formazio gehiegi jaso duen jendeak intuizioa galtzen duela edo, ez dakit, Igual, intuizioa baina igual, kreatibitatea igual gehiago, ez? Sortzeko gutxio duna, igual, ez? Ia da, ikasle batek asko laguntzen dizu, ez da? Baina zu zeuk, bere buruari egin behar diozu dana, denbora galtzen zure gitarrakin, hori importanteena da, galtzen ez da, pasatu behar duzu denbora ikertzen eta hori baina zuk, ez? Azkenean zu izan behar duzu zure maixua, ez? Bai, hori, azken finean da hori da importantea. Leheno, kontatu izan txiste hori, ez? Zin da, pianista baten kolmoa, ez? Partitura kentzea, eta gitarristena berriz jartzea, ez? Jartzea, bai, beti free, ez? Libre biltzen gerlako. Bueno, Josune, zuk ezagutzen duzu, ez? Inguru hau eta... Hernanin ez dago itxasoik, ez da? Ez, Hernanin ez. Itxasoik ez, baina portua bai, ez? Bai, ometzion, portua bakago. Portua. Ikusiko zu.